azken urte hauetan aldaketa nabarmen bat eman dela, ez? Bai gizartin orokorrin eta herri hontan bai, ez? Egoera ekonomikuk gogor jo gaitu, ez? Eta orduan esan nahi zut egoera ekonomikuk gogor jotzi, ba, ez da inorren kulpie, ba, bueno, ba, batzun kulpi izangoa, baino orokorra izen da, ez? Eta nik uste honek erakutzin behar digula, ez, ba gehiegik eta ondikeiek eta gauze horiek, ba ez gaituztela hobio egiten, ez? Orduan nik uste hortik asko ikasi dezakegula. Eta herri hontan, ba, geruta arraza, kolore eta jende ezberdin gehiago gaudenin, nik gustako ziten azpitiar bat bizitzeko eta elkarri bizitzeko. Helburuk asko die, ez? Baina nik baten bakarreken definiko nuke, ez? Azkenin gure helburu printzipala da Azpitiko gaztiek Azpitin behaien bizile egiteko aukera aukitzie. Eta behaien bizile egitie da lana, erosi, lo, ezkondu, juntau, familia izen, da, ez? Azkenin gaztiek hemen bizi alizateko eta behaien bizi proiektu hemen alizateko ezinbesteko dakeu berreskurapen ekonomikue, ze gure herrie benetan oso gogor zartauteko herri bat izen da. Kidetza mailan nik ustete badakula zer egin, ez? Beti eskau ite deu eta ustete hasi behar daula eskatzen, baino baita ere ematen. Ze azkenien kolorea, arraza eta jende ezberdin hori, mendiken 20 urtea, ba hoien ondorengoek ziurrenik Azpeitiarrak izan, oie? Aspekto alor guztietan ustet kapazak izen behar daula integrazio maila horiek adosten. Ni nahiko empatien ikustet, ez? Azkenin enekon profilia ezagututa eta nire profilia ezagututa, ez? Azkenin bilo ikustet gehala Azpeitiarrak eta Azpeitin alde lan egiteko gauden pertsonak, ez? Eta orduan, nik momentuz empate baten ikustet. Gustako literak nik irabaztie, baina, bueno, a ber, jendiek zezatu. Bi aspektu probai duten, bai gobernantza eta bai oposizioe egilera nahi, o igual izakera kontune ongoa, ez? Baina nahi erakutsi diben lan egiteko erie izen da, ba, hortxe, ez? Azkenien erregintza batek praktikamente 24 orduek eskatzizkitzu, ez? Eta esan nahi zut hor burubelarri egotie. Lan egin behar dugu gero ba, ondo bizitzeko, ez? Hori de garbi daket. Baina, bueno, nik ustet azkenien guk beste era batea hartzitugula lan egiteko modu hori. Nire bizitza personalien ekipun lan egite asko toka zait, sinistet ekipuen, ez? Ni momentu honetan ekipo hortan lideratun jungo nintzeke, baina nire burue entrenatzaile o koordinatzaile bat bezala ikustet, eta irutizat ekipo lan hori benetan funtziona egin behar dula, ez? Eta hortako berdezu ekipo bat, ba, hoxe, ideia berriekin, oda freskotasunekin, baita ere berdezu esperientzi bat, dana berriek izetiek, ba, ez dizu ematen, ba, aukeraik hasieran nolabait oinarri batzukin hasteko, eta gaztetasune, ni garbi daket, datozen belaunaldiek, gure ondorengo belaunaldiekin berde bela lana, ez? Eh?